Bizkaiko Foru Aldundiak Bilboko plaza berrian daukan egoitzaren lagapena egiten deutso Euskaltzaindiari, beste 30 urtetan izan daiten Euskaltzaindiaren beraren egoitza nagusia. Gaur, Bizkaiko Foru Aldundiak Gobernu Kontseiluak ordezkoturik eta Euskaltzaindiak haren zuzendaritzak ordezkoturik barritu egingo dugu akademiari egoitza lagateko hitzarmena. Beraz, gaur niretzat ohore handia da hitzarmena datosan 30 urteetarako barritzea, betibe erakunde bizek gura badabe, jakina. Un gran honor. Con esta firma hemos renovado hoy simbólicamente el compromiso firme y sentido de esta Diputación Foral de Vizcaya con nuestra lengua, la lengua de los vascos y vascas, el euskera. El euskera, una de nuestras señas de identidad como pueblo, es parte de nuestra cultura, tradición y patrimonio. Y entre todos y todas debemos proteger, cultivar, difundir y socializar nuestra lengua. Sinadura honen bitartez, modu simbolikoan barritzen dugu Bizkaiko Foru Aldundiak euskeragaz daukan konpromisoa, hain zuzen be, euskaldun guztion hizkuntzagaz. Euskera gure herriaren identitatearen ezagugarrietako bat da, gure kultura, tradizioa eta ondarea diranlez. Hori dela eta guztion artean babestu, landu, zabaldu eta gizarteratu behar dugu gure hizkuntza. Ondo baino hobeto dakizuenez, Bizkaiko Foru Aldundiak eten barik egiten dau behar helburu horren alde. Horretarako, hainbat ekimen egiten doguz, batzuetan bakarrik eta beste batzuetan beste erakunde eta instituzio batzukaz, kasu honetan lez. Baina betibe, helburu irme honegaz, euskaldunon hizkuntza zabaldu, gizarteratu eta sustatzea. Euskaltzaindiari luzatzen baitzaio bere egoitzaren erabilera beste 30 urterako. Eskerrak, beraz, Bizkaiko Foru Aldundiari. Eskerrak eta engaiamendua hurrengo 30 urte horiek emankor izan daitezen Euskaltzaindiaren lanean eta azken batez euskalgintzaren eremuan, euskal gizartea baita akademiaren helburua eta jomuga.